Basen behinzaleok, ona etorri naiz errekartzera ia kokodriloren bat topatzen dudan. Beldurtzen zarete kokodriloekin? Gaurko ipuina kokodriloei buruz doa. Jakin nahi dozu zein? Ura gustuko ez zuen kokodriloa. Bazen behin, kokodrilo txiki bat. Ura gustuko ez zuen kokodriloa. Berak nahi zuen bere anai-arrebekin jolastu. Baina bere anai-arrebak oso lanpeturik zeuden, uretan igeri egiten eta ur azpian murgiltzen. Baina berak begiratzen zuen eta ura ez zitzaion bat ere gustatzen. Berak nahiago zuen zuhaitzetara igo edo han gelditu ezer egin gabe. Gau batean erabakia hartu zuen, lotan zegoela. Ondo pentsatu zuen eta bai, hartu zuen, aurreztuta zeukan diru guztia, izan ere bere zagutzoak ekarri zizkion txanponpilo bat eta danak elkartu zituen eta erosi zuen uretan sartzeko flotadorea. Honekin bai, honekin! Bueno, bere anai-arrebekin sartuko zen uretan pospozik eta beraiekin jolastuko zen. Aizue, hurrengo egunean han joan zen bere flotadorarekin. Eta uretan sartu zen bai, baina ezin zuen igeri egin. Are gutxiago urazpian murgiltzea. Beraz, saiatu egin zen. Eskaileretatik igotzea pilo bat gustatzen zitzaion, baina, ama, salto egin behar zuenean, ez, hobeto ez, bai, esaten zioten, egin behar duzu, aizue, ezen ausartzen. Baina egun horretan argi zeukan, bai, egin behar zuen. Eta bat, bi, eta bita erdi, eta zast! Salto egin zuen. Baina berari ez zitzaion ura gustatzen. Hotz zegoen, eta bustia zegoen, eta horrek nazka ematen zion. Egun batean, hantxe bere anai-arrebak jolasten ari zirela, batean, atxiz egin zuenean, ezetz asmatu zer gertatu zen. Bere ahotik sua irten zen. Sua? Berari ez zitzaion ura gustatzen, zebera ez zen kokodrilo bat. Bera erentzuge bat zen. Aizue, erentzuge bat egaz egiten zekiena eta sua ahoetatik zeriola. Eta handik aurrera, pospozik bizi izan zen, beraien anai-arrebekin, jolasten, baina ez uretan, beste gauza askotara. Aizue, gaurko ipuina gustatu zaizue?
Bai, ezagutzen zenuten ezta? Noski baietz. Aizue, olako ipuin guztiak Oizmendiko web horrian daukazue. Eta badakizue, astero, larun batetan, goizean goiz, bat jartzen dugu Oizmendi telebistan. Ipuin berri bat. Eta, ai ama, oraindik ez dudala kontatu zure ipuinik gustokoena? Esan zein den, eta nik kontatuko dizut, noski? Hala, eta orain, ia, kokorriloak topatzen dituadan. Edo erentzugeak niri berdin dit. Aizue! Kokorrilo, erentzuge! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.